gaur hemen konzentrazio bat egiten ari gara, ba, salatzeko aurreko astean PP, UPyD eta eurekin batera PNV-ek hartu zuten erabakia Eusko Parlamentua. Etorri gara aldarrikatzera aurreskolak izan behar direla, unibertsalak, doakoak, euskaldunak eta kalitatekoak. Ze eragin auki aldauen hiru alderdi hauek hartu duten erabakia? Ba, kristone, atzera pozua, emon alda aurren euskaldin euskazioan. Behar dugu ere, hau ez dala aurreskola partzorga daukan arazo bat, hau da sortu dute arazo artifizial bat PP eta PSOE indargabetzeko euskaldunizazioa aurreskoletan. Azkenengo ikerketak esan dute euskara ba gutxi erabiltzen dela kalea, baina bai erabiltzen ari dela eskoletan eta zentroetan, eta bai bi alderdi hauek pentsatzen dugu ikusten dutenean umeek egiten dutela euskara ba horren kontra jo nahi dute, eta da eraso zuzena ba eredu honen kontra.